Bai, esan galdera hona da, ba, nik izango nuke, zetz neurri batean, o bai izango litzateke posible, baina igual beste ikuspuntu batekin. Alegia, gaur egun ikuste, batez ere plataforma berriek, Netflix, HBO eta holakoek, ahalbidetu dute neurri batean, eta aldatu dute zeharo kontsumitzeko modua. Orain, gaur esnatzen baldin bada adibidez, Stranger Thingsen 3. denboraldia, Netflixen, gaur dazkazu 12 atalak ikusgai. Nolabait, leheno izate zena asteroko zita hori, ez? Ba, ez dakit, txiki ginean, ragoi bola egunero 8 edo asteazkenetan goen kal, edo lakoak hori amaitu ingo da. Eta nik uste, pixkat, kontsumo masibo hori egin duela, ez dakit, telesailak eskuragarri egotea mundu guztiarentzat. Nire amak telesaila ikuste ditu, nire amonak neurri batean ere, orduan hori pentsa ezina zen. Orduan nolabait, lortu dute, igual gure kulturan txertatzea, ez? Eta gure egunerokoan txertatzea telesailen kontsumo hori. Eta horregatik diot igual, zela posible izango orain dela 10 urte, gauza oso simple batetik, ez dialako igual hainbeste telesail kontsumitzen. Lehen hitz egiten zenun igual Lost edo The Wire edo Soprano, eta baziren telesailzaleak, baina beti ere eremu txiki batean gelditzen ziela iruditzen zait. Telebista beti, pixkat, B aldeko produktua bezala, ez? Nik uste, bere garaian David Chase Soprano estrenatu zuenean, nolaiteko belarrondoko eman ziela, telesailak era mespretxu garrian ikusten zituen pertsona horiei, ez? Produktu on bat estrenatu zuen, eta jende harritu egin zen. Gero etorri ziren hor, lehenago Twin Peaks, Expediente X, Sopranos, The Wire, baina nik uste pixkat Lostekin, baino gehietan aipatuet, baina pixkat internet bidez era masiboan kontsumitzeko joera horretan hasi ginen pixkat telesaila kontsumitzen, eta jendea konturatzen hasi zen, ostras, hemen agian zinema eta telesaila marra hori igual iaia ikusezina da. Ikusi genunean, ekoizpenetan David Fincher sartu zela, edo Steven Spielberg, edo Scorsese, edo ez dakit, edo Big Little Liesen aldian, Laizter sinatuko dela, Meryl Streep ikustea adibidez, hori pentsatzeko moduko zerbait da, ez? Zinemaren industria dauden izen potoloak, telesail barrun hasi baldin badira sartzen ja, eta hori, zuzendari, aktore eta gidoilariekin hasita, Nik uste beti etengabeko eztabaida, ez? Telesailak, pelikulak, nik uste aldatzen dena da, bakarrik, atalka egiten direla eta denboratik, baina nik telesaila askotan ez da diferentziarik nabarmentzen. Hor dago erabatuta, zuzenean, tabuetara eta era guztietako gaia jorratzen diela, feminismoaren gaia ere, Killing Eve adibidez, orain dela urte batzuk pelikula batean ikustea, serieko hiltzaile bat eta polizia baten arteko, xagu eta katu joko modokaten eta biak emakumezkoak izatea, edo Big Little Lies aipatu dela, guztiak emakumezkoak edo antieroi femeninoak ere pixkanak hasi dira ateratzen, ez? Orduan, alde batetik gaiak jorratzen dira, nik uste gai ausartago batzuk, eta gero bestetik hori pertsonaiak, eta gaina pertsonaien abantaila da, zuk pelikula batean, ordu eta erdi, 2 ordutan, pertsonai batekin, izan dezakezu konexio bat. Eta zerbait gertatzen baldin bazaio, eragina izango zuregan. Baina, zu pentsa telesail batean, ez dakit, Breaking Bad adibidez, Walter White pertsonaia ezagutu baldin baduzu, 8 denboralditan, 10 ataletan zehar, milaka minutu pasa dituzu pertsonaia horrekin, zugan edo guregan izango duen eragina, zerbait gertatzen baldin bazaio, asko handiagoa da. Eta hor sortzen du ere lotura bat, ez, telesailekiko. Orduan esango nuke bi arloak, gaiak, ausartagoak batzutan, eta baita pertsonaien, osaketa hori edo azpigeta gehiago dauzkala pertsonaiak, zentzu batean behintzat. Adibidez bezala jartzen ditut beti herrialde nordikoak eta Ingalaterrako telesailak. Herrialde nordikoak beti iruditzen zaizkit eredu ona, ze askotan, egia da pixkat idealizatuta daukagun herrialde badela, eta aprobetxatzen dituzten ikuste askotan, ez dakit Nordic Noir eta, edo politika, Borgen, bezalako telesailak, ustez trama, ez arrunta, baina, igual thriller moduko bat, baina azpian beti aprobetxatzen dute gizarte kritika bat bai zabaltzeko, ez? Eta nolabait bilakatzen dira, pixkat, gizarte horretan dagoen, erradiografia bat edo ereduak ere atertzen dituzte, ez? Balegia, hor ere badaudela, ez dakit, spoileriak edo dagoela hor zikintasuna, eta Ingalaterran berdina pasatzen da. Estatu Batuetan ere egiten dute, baina gutxiago. Nik uste autokritikarako oraindik badutela hor lanketa bat egiteko, baina bai. Nik uste, baietz, egia da bestalde, telesailen zaletuak edo, goruz di joan einean ere nabaritzen dut, ingelesez edo interneten erabiltzen dut hater fenomenoa edo aurkariak ere goruz di joaztela. Aipatzen nahi ez baina goitan Game of Thrones, baina eredu ona da baita ere, nola interneten esaten dezunean Game of Thrones ikusten dezula, jendeak nola ikusten ez dutenak nola baiteko gorroto moduko bat pizten da beraien artean, ez? Eta nik esango nuket, zure galderari erantzunez, ea horrekatuko diren etorkizunean, aurten enseñatu behar du Martin Scorsesek Netflixen,
Netflixek ekoiztuta pelikula The Irishman izenekoa, Robert De Niro, Joe Pesci eta bat. Hor, bueno, ezaguna egin azken hilabetetan, kasu honetan zinema datza telesaila, baina nola, bueno, Frantzian adibidez, edo ze lehia sortuan Netflix eta zinemaretoen artean, ez? Pelikula bat esenatu daiteke Netflixen, baina zinemaretoetan sekulako lehia dago, ez? Orduan hor, sekulako interesak hor atzean, Karsarietan, Netflixen, zinemaretoeko pixkat enpresa buruen artean, eta hor adostasun bat lortzen baldin bada noizbait, hor ikusiko dugu nik uste oreka bat. Artean, nik uste lehia, etengabeko lehia bat egongo da bien artean. Bintzat, diru aldetik edo interes aldetik. Gero egia da ikusle betzela hori zaro aldatu daitekela, baina lehia hori momentuz etorkizunea begira ez dut ikusten bintzat lasaitasunera jo dezakenik bintzat. Bai, bueno, egia da, bueno, zinemaldetik ekoizten diala gauza oso interesgarriak eta badirudi beste bideo dago, baina telesailetan gaina askotan aritzen naiz ni, bueno, juten naiz hainbat komunikabideetan eta ETV-en edo eta askotan atatzen da gai hau, ez? Eta mundu guztiak kezka bera du, baina badirudi inork ez duela honen erantzuna. Eta urrutira joan gabe, bueno, crossover jaialdian mai inguru bat egongo da, Goenkaletik goazenera, euskal pantailaren fikzioa, eta bertan saiatuko gea, bueno, ni kasu honetan moderatzaile lanak egingo ditut, eta saiatuko naiz pixka galdera hauek erantzuten. Baina egia da, fikzioa behar dela, Goenkale amaitu zen, gero, bueno, aitaren etxea, eskamak entzen ere, eta egia da hor, bueno, leiho txiki bat edo bide txiki bat, badiru diriki dela hor webserieekin, sortu zen txoministak, edo nomofobikak, edo gutuberrak, edo bai sortu diela gauza, baina hor gelditzen dira, eta behar duguna da telebista publikoan fikziozko euskarazko telesail bat behingoz. Tendentzia ere zineman, badirudi Disney sartu da telesailak ekoizten, Apple sartu da telesailak ekoizten, superheroiak sartuko dira, remakeak, orduan. Espero dezagun, zineman kutsatu dituen korronte horiek, Marvel baina egiten diala gauza honak, eta gustatzen dizkit gaina batzuk. Baina ez kutsatzea zineman, eta telesailetan mantentzea behintzat bide hori.